bigarren eguna da, eta oain el suplente ikustea noa kursalera, ea zen moduz dagon. Bueno, gustatu zait. Ez da oin arte ikusi deten pelikulai onenetakoa, baino gustatu zait, aprobauta. Eta bain, Paco Leonen Rainbow pelikula ikustea noa, Príncipe zinemara, beraz, guazen, eta bitartien zerbait jango, zeko ze ziltzenen ez. Bueno, venga, dinamiko. Bueno, bigarren eguna, hau ja leku hau niretzat hartu dut, hemen ez dago inor, sonido ona dago, fondoare... Simetria, hor. Buah, perfecto. Hiru pelikula ikusi ditut momentuz, oin laugarrenaren bilan nihua, baino hasteko gauza bat, atza azkenean nizuen komentatu, Don't Worry Darling filma ikusten hori nintzela, Principalen, gaurko egunkariaren postera, portada, pelikularen postera da. Zer moduz dago Olivia Wilde atzeneko filma? Harry Styles, Florence Pugh. Nik izan behar dakit Florence Pugh asko gustatzen zatela. Eta baita zinemaldian beste pelikula du, protagonista bezala, The Wonder, hemendi bi egunera edo ikusiko-tena. Don't Worry Darling. Azkar komentako izuet zein dan ze gertatu dan pelikula honekin. Harry Stylesen pertsonaia Shia LaBeouf aktoreak protagonizatu behar zuen, baina hainbat konflikturen ondorioz filma uztea erabaki zuen. Eta Olivia Wilde gorte gutxira esan zuen, ez, Shia LaBeoufek ez du gutzi, nik bota duz ondoren. Esan zuen ez bera juntzela, ez zikolako gustatzen ze ambiente zegoen errodatzeko garaian. Eta horren ondorioz Florence Pugh ere kexatu zen, ze hasiera batetik ez zuen nahi Shia LaBeoufekin lan egin. Shia LaBeoufek hainbat istilu izan ditu rodajetan. Uztea erabaki zuen momentuan, Olivia Wilde atzetik joan zitzaion esaten ez joan. Eta hori Florence Pughi ez zitzaion bat ere gustatu. Baita ere, Olivia Wilde eta Harry Styles errodatzeko garaian batera ibiltzen hasi ziren eta hor ere hainbat movida. Hori gutxi balitz, orain dela astebete, Veneziako festivalean, zinemaldian esan behar duen. Florence Pugh ez zen bertako prentsaurrekora iritsi, hegazkinaren erruz. Beno. Eta baita ere, pelikularen proiekzio bukaeran, Harry Stylesek Chris Pine txistua botaziola ematen zuen bideoan, baina gero esan zuten ez zela izan. Eta guzti hau entzun eta gero, zer moduz dago pelikula? Gaizki. Eta planteamentua gustatu zitzaidan, nora joaten dan, baina bukaera aldera, dena nahaspilatzen da, zentzurik gabeko gauzak hasten dira gertatzen, eta benetan ez zitzaidara gustatu. Principaleko goiko partean nengoen eta hankak ez zitzaizkidan kabitzen, hasi que inkomodo nengoen baita. Hemengo kartel iluminatu hauetatik bat etxea emateko, atzan gaizki hongo da. O zeure poster bat jarri eta hemen iluminatu egoteko. Ui, ze bero. Baina, klaro, lapurtzea ez da ondo ikusita gizartean. Eta bueno, gaur bigarren eguna, eta bigarren egunean kursalean izan naiz goizeko 11etan. El Suplente pelikula ikusten, Argentinako pelikula bat da. Literaturako irakasle bat suplente moduan sartzen da institutu batera, klaseak ematen hasi behar da, baina hasiera batean ez da hain erraiza izango, ze ikasle bakoitzak bere mundu propio badu eta bere mobidak. Baina, bueno, pixkanaka, azkenean lagunak egiten hasiko dira eta gauzak ondo irtetzen joango dira. Urrengo pelikula, Rainbow pelikula ikusten egon naiz, Paco Leonen filma, ze hortu da, 7:10, beste pelikula bat dut, Principen, Broker irokazu korearena, eta gaizki egon zen ez joatea, ez iristea. Beraz, Rainbow, oso pelikula interesgarria, Carmen Maura dugu, Carmen Machi, eta hori fantasiazko pelikula bat da. El Mago de Oz filmearen bertsio desberdin bat. Paco Leonek zuzentzeko duen pasio hori nabarmentzen da. Bueno, orain amaitzeko, Argentina 1985 filma ikusten ibili naiz. Kosta zait, pelikulan sartzea, bukaera aldera, Ricardo Darinek duen speech bat sekulakoa da. Sekulako speecha botatzen du eta hor publikoa eta guzti hasi da txaloka amaitzean eta joan beharra dut. Beraz, momentuz,
Eguneko pelikuleik onena, denak egon dira nahiko ondo, baina esango nuke el suplente izan dela onena, gero agian hau. Bueno, hau beto egina dago Rainbow baino, baina zein gustatu da gehiago, zein disfrutatu du gehiago Rainbow. Ba, noa, ez nahi zailatzen, ez nahi ziristen.